Iñazki. Nola identifikatu mihi luze bat? Zantzu asko daude. Besteak beste, nik emango izuet bat. Egingo dugu minutu bateko isilunea. Sufritzen duen jendea, horiek dena mihi luzea dira. Horrela, zaugate hitz egiteko beharra. Begira, esango bageni hauei, egon isilik. Begira, ja barrez hasi dira. Txalo beroa gure lehiakidei. Batez ere, sufritzen dugu, gehituko nuke, utzi amaitzen dinotzerin baten batek da. Baina maiek eta Ainoak amaitzen uzen diete ondoko. Bueno, gutxitan, Sokatidean ez behintzat, ze bosgarren saioa duzue gurekin. 674 euro pilatuta dagoeneko. Eta eskarmentua ere, bai, Maili? Bai. Bai, ez da? Nola aldatu da zuen egunerokoa bizitza miluzen hasi zinetenetik? Ja, miluzerako bizigea. Bai? Ondo, gaur beste guztia alde batera utzi duzu, Ainoa? Ez, baina egilea kuadrilan konbertsazioek miluze eta dana horre. Bai, ez zuen buelta, zuen orbitan mugitzen da kuadrilla osoa. Ametsak ere bai, geroz eta diru gehiago irabazten ari garelako, bidaitxo bat aipatu zenuten, nora oraindik ere ezakigu? Oaingoan ez. Gaur zakuaren bila bintzat, ez da? Gaur bai. Animo baikote! Bueno, Asier, Joseba, ze moduz? Ondo. Bigarren egune mutilentzat, aekako irakasle. Bai. Claro, hemen azten magara kuadrille dana hori buruz berruetan badabilen Euskaltegi dana zer esanik ez, Asier? Imaginatu. Ez dago besterik, ez da? Lehenengo gunean, bueno, tira. Zikieran aurren dugu eta posik. Eta orain, Joseba erronka da, finalen bat, zakua eskuratu, eta danari amaiketako bat eraman, edo olako zezer. Ealtxe magaren, eta diru apurtxu bete erateko aukera deko gun. Claro, horretara be bagatoz eta. Ederto, ongietorri. Ea ba, eta irakaseak aipatu, eta irakase gehiago agertu. Carmen eta Maialen ongietorri. Ta faiatik, biok, ze irakaseak bai, pixukideak ere bazarete. Bai. Ados, eta Carmen, zu aritzen zara, Lodosako Ibaialde ikastolan, bueno, aritzen zara. Lodosako Ibaialde ikastolako zuzendaria duzu, Ezaten zu, segulako lana egiten ari zaretelako, zonalde hori euskalduntzen eta. Zer moduz? Ongi, erronka polita. Erronka polita, ez da? Baina erronka bat, oraindik ere. Bai. Zoragarri, Maialen berriz irakase pitila zen. Hori da. Aha. Eta faia ondoko herri batean, Vale. euskara irakaslea, baina ereduan. Hau dira, arnazgunea, aipatzen daba, bere biek eragindakoa. Miluzera ze asmorekin gatoz, Carmen? Diru zertxo bai tira bat zera, ongi pasatzera, bintzat. Vale. Orden horretan? Bueno, ongi pasatzera seguru eta diruarena posia ikusiko dugu. Ea ba, ondo pasako dugu, seguru, Animo bikote ongi etorri. Seguru, nahi zoi ikusi, geratu hor, rasterako baz. Ozen! Kulturgilea, sortzaileak, euskal kulturgileak emaite ditugu noski, 20. mende hasierara joango gara. Ara. Sasoi latzak, euskararentzat, kulturarentzat bebai, baina badauzor, printza batzuk pizkunde izan zirenak, eta egon ziren 20. mende hasieran, honelako, 20ko eta 30ko hamarkadan, honelako berpizkunde bat izan zen kulturgilei dagokienez. Nordun Maira, hartu leku mesedez, Maili, jatorrizko izenak alde batetik egile hauenak, euren ez izenak bestetik, ezagunak dira, ez izenak noski, ia lotzen ditugun jatorrizko izenekin, guazen, denpora. Elvira Zipitria. Ira. Osondo. Nikolas Ormaetxea. La Baxeta. Estepan Urkiaga. La Baxeta. Bai. Bai. Jose Aristimuño. Aitzol. Osondo. Nikolas Ormaetxea. Horixe. Ander Arzeluz. Luzear. Robustiana Mujika. Haupa zuek. Wow. Zuek. Zuen izenak ere ondo gogoan izango dituzte ikusle guztiek. Ez izenik, ezakit erabiltzen duzuen? Ez. Mai eta Ainoa. Bai, normalin bai. Ez duzu, artistak ja bere horretan bazaret eta Elvira Zipitria Ira, ikastolen mugimenduan, astapenetan sekulako lana egin zuena, Jose Aristimuño Aitzol, frankistek fusilatu zuten apaiz eta idazle Tolosarra, udale euskaltegiak ere izen hori darama bere omenez, Robustiana Mujika Tene, Debarra, Estepan Urkiaga, eta bere olerkiak, zoragarriak, Lauaxeta, bere baserri, jaiotetxe zuen baserriaren omenez, Ander Arzeluz, bera da Luzear, idazle eta gaztetaria, eta Nikolas Ormaetxea Horixe, Horexan jaio baitzen, hortik jokoa. Segulakoa, 60 puntu! Haupa! Asier eta Joseba, bueno, bestelako
Gaurko gai bat, zuentzat, pare oso ezberdinak lotu beharko dituzue, ingenieritza lanekin egingo dugu lan. Eta jolas, kasu honetan, nordu maira. Hartu lekue, Joseba mesedez. Ingenieritza lanak alde batetik Euskal Herrian geratuko gara, horrezaten da erromatarrak eta izan ziela oso onak ingenieritzai dagokien ez eraikinak eta egiten. Euskal Herrian geratuko gara, bakoitzan non dagoen lotu beharko. Guazten denpora. Foronda, Aeroportua. Aizkorri, Urtegia. Ez. Añarbe, Urtegia. Hori bai. Noain, Akueduktua. Oso ondo. Aizkorri, Zubi zintxilikaria. Ez. Serantes, Zubi zintxilikaria. Ez da ere kontuz. Joseba? Oltxarte, Zubi zintxilikaria. Vale. Hori bai. Eta momentu batean gu ere zintzilik ginen, Baina hiru akatsekin geratu gara. Añarbeko urtegia, ondo aipatu dugu, ondo lotu dugu. Forondako aireportua nola ez. Noaingo akueduktua, 17. mendeko azpiegitura hidraulikoa. Oltzarteko zubi zintzilikaria, hori da, langile italiarrek eraikia eta falta ditezkigunak Aizkorriko galtzada, Zegama eta Araia herriak barkatu lotzen dituena, eta Seranteseko tunela, lau, sartu dira eta 40 puntu! Carmen, Maialen lanen hasi beharko gara. Urduritasunak hasieran? Piskatxo bat. Venga, purtsubet, nordu maira. Nola antolatu duzu, Maialen hartu leku mesedez. Carmen, ariketa antzekoa, berdin ez esatiarren, baina Euskal Herritik kanpora goaz. Orduen bakoitza, non dagoen edo bakoitza zer den. Guazten denpora. Segovia, Akueduktua. Ondo? Brooklyn, Zubi zintzilikaria. Brat, Tunela. Ez. Suez, Kanala. Hori bai. Oso ondo. Antrimeko konderria, Tunela. Ez da ere? Brat, Tunela. Ez, kontuz? Yamate, Erraldoien galtzada. Tunela hori bai, hartu lekue. Hori bai! Hori bai, Carmen, hori zen, beste guztiekin akatxe egin baitugu, tunelaren aukera hori bakarrik, Yamatekoa geratzen zaigun, Yamate Asiako tunelik luzeena Japonian, 18,2 kilometrorekin, eta hortik aurrera Bratsk eta urtegia lotu behar genituen, munduko urtegi handiena zelako, eraiki zuten garaian, Segoviako akueduktua hori ondo aipatu dugu, Suezko kanala ere bai, Antrimeko konderria eta erraldoien galtzada, hori da gizateriaren ondare den Irlandako harrigune bat, eta Brooklyngo zubia ere ondo, aipatu ondo egin dugu, baina lau akatxekin punturik ez! Bueno, hasiera baino ez da. Ea ba, jarrai dezagun orduan, puntuak biltzen. Mai eta Ainoa, ondo, Ondo hasi gara? Bai. Orain geratu dira isilik. Hala aritu beharko duzulako, isilik. Ainoa hartu lekua. Eta segi dezagun. Marrazten. Begira, eskuak ondo berotuta. Hori da talentua. Hala kontzeptuak asmatza ditugun. Denbora. Vale. Marrazten hasi gara. Espainia, Iberiar Penintsula, Italia. Italia, Noruega, Finlandia. Bai. Oso ondo. Beste marrazki bat. Ogia, animali bat, txerria, odolkia, txistorra. Txistorra, bikain. Mintzioka. Biolina. Bai, kontzertu bat. Begiratu ondo, badezpada. Ai, vale. Korrika, geldik, stop. Ez. Eskua, behatzak, atzak, atzamarrak, bost. Bale. Bost korrikalariak, bai, pentatloia. Bikain! Biolina, entzun konzentratu partitura, irakurtzen, musika klasikoa. Ez, biolina, irakurtzen. Irakurtzen, asko irakurtzen. Asko irakurtzen, biolina ikasten, kontserbatorioa. Wow!
Ederto! Eta arrakastaren gakoetako bat azkarra da, baina besti pazientzia dako. Eta bat azkarra da besti pazientzia izan behar du, Ainuak 5 oso ondo gozo. denborarekin, 5 proba, eta aipatu dute, Miluzerentzako bizizaretela, akaso egia izango da, eguna pasatzen duzu entrenatzen eta? Ez, baino... Ez baino bai. Parrandan batenen gertago izin da. Venga, jolasten godeu eta... Nahori da, Laura, kaupazuek, 80 puntu! Asier eta Joseba, zuek ere ez dakit parrandan aritzen zareten, probak eta entxeatzen. Bueno, ibili gara. Ibili gara, noizepenean bai. Alegia, parrandan ere aritzen zaretela. Hori ere, bai. Oso ondo, hartuko du Asierrek lekua okertzen naiz? Bai, oso ondo. Eta Joseba, zu ere bezaldean, pazientziaz, bizkor, dena behar da proba honetan, noski. Ea lau kontzeptuak asmatzen ditugun. Denbora. Horreka gidatu, volantea, bozina, klaksona. Klaksona, bozina, oso ondo. Errepidea, pentagrama, nota, Zehaztu, imintzaka barik. doinua, olatua, Vale? Ondo. grabatu, filma, kamera, filmatu, Bero? grabatu. Bai. Kamera, grabazioa, filma, Zehaztu? aktorea, zuzendaria, filma, bai. Antzekoa, Bero. Pelikula, Bai, bero? telesaia, Ez, Bero? segi. dokumentala, Bai. Bai. haupa, Haupa, esan dio, Joseba bere buruari. nota, Bai. solfeoa, Bueno, gertu. bemola, Ez, beltza, segi, zuria, kotuz. Segi? Segi. klabea, Ez da beltza ez azuria. beltza, doblea, ez dakit. Kortxea, semikortxea, fusa eta semifusa. Kortxea bat. Bere izgarria da, kortxeana, Doia bueno, egin eta bat, forma hori. Bai. Ondo. Oso ondo, beltza bitan zatituta kortxea. Ederto? Eta, ze pazientzia, Dokumentala. Bazekilako, etorriko zela, Bai, bai, bai. eta etorri da. 60 puntu hau pasoek. Carmen eta Maialen, hasi barra daugagu puntua pilatzen, eta hortan hasiko gara, ze zuetako bat seguruenik oso trebea izango da imintzioka. Bai. Maialen, Pero de... ba, seguru ez, hartu lekua. Eta beste aldetik ere, Carmen, Bizi-bizi, eta falla guztia zuen alde dago eta, gu ere bai orain, ze demontre, ea kontzeptu guztiak asmatzen ditugun. Denbora. Imintziok hasita, Orraztu, tupea, Zer dori? gomina jarri. Bai, gomina oso ondo. gomina. Idatzi, arbelan, irakaslea, klariona, zenbatu, matematika, Bikain, klasea. matematika. Lehenbiziko marrazkia. Maia, mantela, Beste marrazkia orduan. Apa Maialen, Denboraz gabiltz, pentagrama, hasiera, irakurri ondo bada ez bada, zer den? Bai, ez dakigu zer egiten zabiltzen? Ta lastima. Jarri, Maialen! Bai! Hortzimuga, behar genuen, hortzimuga, alegia. Ja. Eguzkia sartzen edo, Ja. eta justu mugan. Bueno, muga bat margotu dugu, baina bestelakoa zen. Baina imintzioka ondo? Bai, hori bai. Hori da, baleko bat, esan dugu, imintzioka trebea izango da bat. Eta alazara? Claro, hori. Bale, 40 puntu bi asmatuta, hau pazuek. Izaten da erran, itxasamarien. Gora begire Zoragarri. gotxera nasten da nindana. Bereziki polita Ederto. oporretan bat zaude. Hori be bai. Politagoa izaten da. Hori be bai. Bai. Bueno, markagailuetan aldeak, baina oraindik hitza eskutuak agertu barik. Nordu Maira? Maia hartu leko mesedez. Momentu zaurretik, lasai egiteko moduko ariketa. Zuentzat, ia zer gertatzen den, guazen denpora.
Elkar. Argitaletxa. Ua, Oso ondo. oso ona. Ogia. Tostada. Fermentatu. Masa. Onjoak. Esporak. Bizkotxoa. Legamia. Oso Oso ondo. ondo. Ahoa. Mingaina. Entzun. Belaria. Vale. Paso. Aurra. Heldua. Lo. Sehaska. Oso ondo. Trumoia. Tximista. Dena. Ekaitza. Oso Guau. ondo. Paso. Kobazuloan. Pasajaun. Soinua. Oiartzuna. Hau pazuet. Hau da, hau, Esan dugu, ez hitzenik ez dute behar, Mai eta Ainoa hitz ezkutuan ere, artistak 5 zuzen eman da, 100 puntu! Erdo! Asier eta Joseba, ia beste zeo zer egiten dugun, konzentratu eta alkarri gakoak emonda hitzak eskututa dauden hitz zehatzoiek asmatu. Guazen, denpora. Mendebaldea, Iparraldea, bestea, ekialdea, Osondo. baskot, gaua, zer, kapela, Oso. Guau. egaluzea, egalaburra, Sinonimoa, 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 ez du balio. fruta, arbola, horia, limoia, luzeagoa, banana, Vale. Bikain. Ford, fiesta, transit, furgoneta, Guau. Bikain. paso, dantxa, klasikoa, erritmoarekin, Oso ondo. Horri. Peret, rumba. Oso ondo, oso ondo. Bai, etxea garbitzeko robota ere, Ere- beti dago zentzu bikoitz hori. Isil-isilik gaur auto etxe batek babestutako tartea ere izan da. Bikain! 80 puntu zuetzat! Ez dakit esan dudan? Isil-isilik esan dut, probak ere nazten ari nahi. Bai, baina... Isil-isiliken ondo aritu zarete, hitz ezkutuan ere ala behar dugu. Hori da. Carmen eta Maialen. Bai, Carmenek dio, ni. Hartu lekua, Carmen. Eta guazen, garrantzitsua delako hemen, batez ere, Maialen beste aldean banaka aritzea, ping-pong partida bat balitz ezela, bakoitzak hitz bat esan da, ea zenbat asmatzea ditugun. Denbora. Donosti. Amorrada. Nagusia. Alkate. Paso. Bideo. YouTube. Txikiak. Instagram. Paso. bale, keinu barik, Ja. Eliza. Apaiza. Jo. Kanpaia. Oso ondo. Azala. Kilima. Beste. Atzaza. Hartu lezu mesedez, Carmen. Larrua, bai. Hostia, la Rua Bilbo. Orain esan dizkio, horrela errazagoa da. Tira, kanpaia, asmatu duzu eta 20 puntu zuentzat. Momentuz! Markagailuak nola dauden ikusiko dugu triboren berbatatoz. Oraindik ez da maitu. 240 puntu, Larraul Azpeitian. 180, Asier Joseba, 60 puntu eta Paian, Carmenek eta Maialenek. Aldeak daude, baina ia zer gertatzen den. Gaur triboren berbetara jolas egiteko, Anariren liburua, eta paisai ederrak, garizkoak eta goroldiozkoak bilduko ditu bertan Anarik. Basari ezale? Oso. Bai, Oso. irribarre bat, Ainoari, Anari eta dudunien, ondo? Baina gero kontzeptuakin akordatzi beste... Irakurri zu? Bai. Gustatu zaizu? Bai. Neuri bai, asko. Bidaia bat izango da, bidai horrek, emakume bati zer datorkion burure eta bar. Baia ZBP gozatzen zuien, Ainoak eta geuk beste. Bai, zebrekin hasiko gara, eta badatorre lehenengo panela, guazen, denbora. Denbora adierazpenetan, inguruan, partean, Irian. hitzak ongi ebaki edo ahoskatu gabe. Bezelka. Hegoaldeko herri hizkeran gizagorotza.
Eskaia. Denbora adierazpenetan inguruan partean. Irian. Hitzak ongi ebaki edo ahoskatu gabe. Tezelka. Hegoaldeko herrizkeran giza gorotza. Obramendua. Behin-behineko jostea egin. Albaindu. Batez ere Bizkaian marruskatu. Lauskitu. Landarez eginiko esia. Bizkaia, oso ondo! Nabari da, kasu honetan, etxeko lanak egin etorri baitarete, Maik taula ondo hasi, eta Ainoak 5 50 puntu! Oso ondo! Bueno, Nari, musika gintzen oso ezaguna bera, eta asko maite duguna, eta orain, bueno, idazle moduan bebai, liburu irakurrita, mutilek? Baina, bueno, alkako irakasle izan da, Hori, berezkoa duzu ez duek. Badator bigarren panela, sorte hon, Asier, zeuaz hasi, denpora. Talde handia, Samalda. Koltsa. Talde handia, Samalda. Anduia. Carmen? Talde handia, Samalda. Pantaia. Talde handia, Samalda. Beraz, bezatu. Maik? Talde handia, Samalda. Aldra. Iparraldean, Errota. Anduia. Talde handia, Samalda. Aldra. Iparraldean, Errota. Eiera. Biurria, basatia dena ezi. Bezatu. Zuaitz luze eta zuzena. Pantaia, oso ondo. Eta urtegiak ez zuen konfiantza gehiegi adierazten. Baina ondo, erantzun da. 3rekin 30 puntu zuentzat. Bueno, azken taulede liburuarekin osatuko dugu, eta zuei gomendio egin. Bueno, bakoitzak, hauek gustuak izaten direlako, baina bakoitzak aurkitu, ze gustatzen zaion, ze ahots entzun nahi duen, eta besteak beste, banarirena middle-age emakumentzat oso ondo datorrela. Eta Hori polita nire gainera, gomendioa. irudika dezakezula hau irakurmena bere ahotsean, gainera. Bitu ondo? Ezagutzen baitugu, bere ahotsa. Ederto, Carmen, zeurekin hasiko naiz, ia uzten diogun taulari, egin dezagun jolas, guazen denpora. Olibondoz, landaturiko saila. Olibadia. Atzeman, harrapatu. Atzitu. Iparraldean, ugaria, emankorra. Olana. Olibondoz, landaturiko saila. Olibadia. Atzeman, harrapatu. Atzitu. Iparraldean, ugaria, emankorra. Olana. Maik? Olibondoz, landaturiko saila. Olibadia. Atzeman, harrapatu. Atzitu. Iparraldean, ugaria, emankorra. Azpegia. Olibondoz, landaturiko saila. Olibadia. Atzeman, harrapatu. Atzitu. Iparraldean, ugaria, emankorra. Olana. Nasaia da, Olibondoz, landaturiko sailaren probabilidadu gara. Nasaia! Nasaia, emankorra. Hori izan nahi du nasaia hitzak, ez da taula bereziki nasaia edo emankorra izan. Punturik ez dugu banatu kasu honetan. Markagailuan gola geratu diren ikusiko dugu 320 puntu bildu dituzte Maiek eta Ainoak oso ondo. 180 puntu Asierrek eta Josebak. Carmen Maialen 320ekin geratuko gara. Carmen eta Maialen, gaur iritsi Tafaiatik. Gaur buelta. Eta gaur buelta. Bide batez, aipamen berezia esan dugulako, bueno, Barandia eran ikastolako lehioako publikoa dugu. Baina, euraz gain, etorri dira Tafaiatik ere beste 2 lagun zuek animatzera. Publiko esklusiboa garri dugu. Ez da nahikoa izan, urrengoan kuadrilla handiagoa osatuta etorri beharko dugu. Gustora aritu zarete, Carmen? Hori bai, da garrantzitsua, noski. Eta garrantzitsua bezalde, aipatu dugu moduan, zuek ikastolan, Maialen pitila zen ere, zen lan egiten ari zareten. Badago beharra, ez da, oraindik ere, Carmen? Bai, hortxe gabiltz. Basegi lanien eskerrik asko miluza etortzi arren, eta ze gustora, hartu zaituztegu, neskak. Aupa, urrengor arte! Aurrera egin aurretik, tarteka, galdera batzuk egitea gustatzen maite pilaski. Sakana, gustoko duzu? Sakana? Zeharkatzen dut tarteka, Ez, kotxien. hori gustoko dugu. Bai. Baina sakana. Sakana, asko gustatzen zait, sakana etxarriaranaz, arbizutik pasaan... Sakana. Lakuntza, uartearakil. Sakana, Las Palmasen dagoen taberna baten izena da.
jatetxe japoniarra, kontzeptu japoniar bat ere bai baita sakana, hain zuzen edarien lagungarri gisa hartutako janaria adierazteko erabiltzen da. Sakanak hori esan nahi du, hemen mokadua, pintxoa, litzatekena. Japonieraz, sakana, kontzeptu hori da. Sakana, sushi jatetxea, topatu dezakezu, bai. Gehiago da, Brasilen, kabroia denari esaten zaio, sakana. Bai, Ez da broma, Hau erabili informazio hau nahi eran, baina hala da. Oso ondo. Askotan gertatuko da sakanako horren bat, sakana xamarra izatea ere. Oso polita, ez zara, txalo bero bat, sakana. Oso ondo. Ederto. Sakanakorik ez, baina mende Larraule Azpeiti eta Galdako Orduñakuek bai. Bigarren fasera, sailkatuta zerotik. Azteko intentzioz gure bitaldeak. Ondo zauzie? Serio zaudete? Bai? Ez. Ez? Zaki ba, Konzentrauta. Konzentratuta. Ala, hobe. Definizioa bat ozeta, eazen bat asmatza ditugu. Bai? Bai. Demora. Euskal Herriko aldizkaria daudenetan zaharrena. Argia. Bai. Bidea argituko dizun intsektua. Ipurtargia. Ondo? Jaietan, puxikarekin jipoituko edo jipoituko zaituena. Kilikia. Kiliki, hori da bukatuta. Bakarra zuten altzon, konpartxa dute Iruñean. Erraldoia. Osondo, zurezko taulan kiribiltzen den kandela. Argiza... Bai? Argiza... Argiza... Nala. Ez? Argiz... Hori da, Argizai, hola. Ulermenera heltzeko bidea. Ikastea. Ulermenera heltzeko bidea. Bidea da. Bidea, ikas... G bat, sartu hor. Argibidea. Eta etxeko tramankuluen martxarako elikagaia. Argindarra. Hori bai, oso ondo. Jose Ripia horrela da beti? Beti presaka, inora ez iristeko, ez? Bai, baina... Bai, denpora irakurri dut presakanik, ere? Meta presa. Oso ondo joan gara remontatzen, 50 puntu, 5 asmatuta, oso ondo. Serio, Seba? Ia. Ze apalak diren, Bizkaitarrak izateko, ez. Jator, baina konfiantzaz aldi berean, Hori bai. Bai? Oazen ba, depora. Ibilera azkarra, baina arrapalada baino geldoagoa. Trosta, oso ondo. Danbak eskuartean izan zuen leherketa. Estanda. Alaitasun gabeko odeia. Goibela. Goibela, bikain. Nirea da. Eta zurea, nirea. Nirea bada. Nireko ja. Bai, nola idatziko dugu? Hori da, baina ez da nirekoia, neurekoia baizik. Kalteren bat gertatzeko menturan dagoena. Arriskuan ere badago. Hau da... Langerosa. Lore gorri argia. Arrosa. Zondo, salmentarako gune edo oialezko etxola. Denda bikain. Kilikilia eragiten duen hernaniar rumba taldea. Rimak taldea. Erezi du, Ikusi duzu, zuzenean, sekula? Ba, izaten da festa, eta rumba. Oso ondo, 50 puntu, oso ondo. Vale, hasi gara puntuak biltzen. Puntuak bildu behar ditugu, gero sokatiran materiala izateko eta dirutsuek eta izateko, hori badakizuen. Bai, Ainhoa, eroglifikoak. Bai, asmatzeko prest? Bai. Ba, badator lehenengoa, denpara. Jendez beteko da gaur... Ituren. Oso ondo. Ito! Eta urekin ordezkatzen du hori, itu, eta re, nota en. Ederto, ituren. Nota guztiak ere lemizikoan, Bai. Pandero jolea. Violinistak. A ber, mai. Ainhoa biolina jotzen du? Biok jotzeo violina. Bai? Hori ezkenekien? Edo bagenekien? Ez, ezkenekien. Ez dakit? Baina elkarrekin aritzen zarete orain? Ez. Inoiz igual gertau, baina ez dakit gertau da. Jo lehen badakizue joten edo joten zui orain.
Oso ezberdina dalako. Kasi genuen jotzen bere garaian. Oso zaila dalako askoz biolina. gehiago, maik Vale. askoz. Ondo legoke, binot, egun batean, karri, Vale, du 8 bat egin, da. perfecto. Vale, nahi zunien. Venga, bigarren hieroglifikoa, denpora. Nire kaktusa ez ezazu, Zeru, Vale. urez. Urezatu. oso ondo. Zerua izpiluan, eta alderantziz irakurri behar da zeru hori, urez. Eta Charlesek tatu, esango lioke tatuajeari, inglesez hitz egiten duelako. Bai, noski, eta horrela gainera, tattoo. Kaktusena eta pasioa da, jendeari gustatzen zaio. Kaktusa oso ondo dau, eta argiz, benetan airi garbitzen dau, Hori bai, benetan. esate dute. Airi garbitzen Ordenagailu aldamenetan, eta jarri, eta... Ur oso gitxi hori bai, itu egiten da, bestela. Bale, musika, landarea, Botanika, denetik. botanika, Mi luze, mi luze. Hirugarren hieroglifikoa, denpora. Non hartu duzu harri hori? Aintza. Bai? Aintza. Aintza. Aintzaran. Ezakit zerrialde dan hori. Aintz. Irakurtzen badu? Aintziran. Non hartu duzu harri hori? Aintziran. Bale. Intz, goizeko intza. Aintz eta iran zen. Aintziran, Hala irakurtzen gertatu da. hasten bazara. Ainoak ondo begiratu du mapat esan, Iran. Ah, claro. Bai, ez da, zalantzari gabe. Hiru zuzen erantzun da, 81 puntu. Oso ondo! Asier, Joseba, Iran ikusi duzu ba, segundu baten. Bitoan. Bai, ondo. Ordubenia zuenak ere, beste horren beste. Ja, ikusi behar. Iradokitzen dituzten hieroglifiko hauek. Guazen, lehenengo dator denpora. Zenbat diru dago? Gaileta? Pertsonaia bat izen bat auka. Badiru dago. Patrikan. Non dau? Patrikan. Non dago? Han. Bale, han baderantzunan zati? Bankuan. Zenbat diru dago? Banketxean. Joko, marrazki bizidunetako pertsonaia zen. Joko han. Joko han, bai. Behin egin nuen eskulan bat horrena, bai, izena jakin ez. Aritu zinen horretan? Bai, umearen txat. Animazio filma eta ikusi ostean edo? Bai, izena jakin ez. Erto. Bueno, Tira, eskuartetik ies egin digu literalki kasu honetan. ondo, jokoan asmatu barik, baina beste bi zain, bigarren hieroglifikoa denpora. Nire aitonarena da, Bai. Bai? Alboka. alboka, oso ondo. Aluminioaren ikurra. Cervantesek gazteleraz hitz egiten digu, oso ondo gainera, alboka. Ahoari boka. Hemen Vale. aipamen bat, mitoa badagoelako, alboka, ze zaratatxua. Ez da, hain zaratatxua. Benetan, dultzaina eta alboka badirudi biak direla oso, eta dultzainak segulako potentzia du. Bai, Alboka, alboka, bai, ez- lehenbiziko zentzunen aldamenean da, hau alda. Ordu txikitan eta ez aritu etxean, akaso, baina ez da hain... Ederra, bai, Hori jotzearen ondorioz lo egiten ez baduzu, hori da alboka alte bat. Txalo bero bat. Kasu horretan neuk esan beharko nuke, desput esan. Ja, horregatik Vale. nik eskatu dut, zer izan dut, Hirugarren hieroglifikoa, denpora. Ondo aritu da gaur. Sol. La. Bale, Albizun. albizu. Oso ondo. Ondo aritu da gaur, albizu, pelotaria, la alderantziz, al eta bizu. Ikusten dituen, oso ondo. Pilota zaleak bai, Tira. Bueno, aritu da, oso ondo, 60 puntu! Esaldi bihurrien zale ere bagara. Hala, Iramai eta Ainoa, petarrokoak zorrozu ditu. Jantzi ere bai. Gerrarako prest. Bai? Bai. Denbora. Gizartean, Ez? Mendebaldeko Mendebaldeko gizartean. mapen, Ez? Agertzen. Ez, mendebaldeko Zientzian. gizartean. Bealdean. Ez? eta Eta. mapen, Eta. Zientzian. Zientzian. Mapen. bealdean. Bealdean. Agertzen da, oso ondo. Bale? Oso ondo. Horri, Ederto. okala jarraian. Beste hainbeste. Ea lortzen dugun. Denbora. Hegazkinek, leiotik kanpora. Hegazkinok, Hegazkineko. Leiotik Kanpora. Begiratu eta. an, Eza A. Eza E. Honek. Ona. onako, Onako. hau, ikusiko duzu. Ikusiko duzu. Bale. Bale. Bitzik bi.
Bikain. Oazen urrengo antolatzera. Denbora. Erakutsiko? Ez? Kardinal. Ez? Iparrorratzak. Iparrorratzak. Kokatzen den. Ez? Non kokatzen den. Iparrorratzak. Kardinal hau. Ez? Erakutsiko dizu. Erakutsiko dizu. Non kokatzen den. Kokatzen den. Puntu kardinal hau. Puntu kardinal hau. Oso ondo! Polita, nora ezean ibili gara, baina... Badakizu erabiltzen? Ez. Iparrorratza? Oz. Ez da nierreza, Ni, Bai. galduta banago. Tori iparrorratza. Orain, okerrago nago. Ze gainera badaukat eskuartean Ja, zerbait, urduri. baina ez dakiten nola erabili. Ze gogorra. Bokalak orain. Denbora. As. Ez da A. Eske. Ez da E. I. Ez da I. Os. Ez da O. U. Usko. Us. Eta bi bokal. Usai. Ez da usa. Use. Ez da use. Usi. Ez da usi. Uso. Uso. Usoek. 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 Erleek. Erleek. Eta ontzak. Eta ontzek. Ontzek. Ere. Ere. Horrelako bana hitzak. Ez. Horrelako. Bana dut. Zetela. Nola? Horrelako bana. Bana ez. Iru. 80 puntu. Mendebaldeko. Mendebaldeko gizartean eta zientzian mapen behaldean agertzen da, hegazkineko lehiotik kanpora begiratu eta honako hau ikusiko duzu, iparrorratzak erakutsiko dizu non kokatzen den puntu kardinal hau. Zer da? Komodina jokoan. Iparra. Iparra, ikus dezagun. Egoa. Zer? Puntu kardinal bat zen eta erleek, usoek, bana ez bina dituzte. Bai. Hegazkinak ere. Ai. Egoa ikusten da. Tira, komodinik ez dugu lortu. Egoan. Bueltak jarraitzen dugu horretik ere. Mapan behan, egoa. Aztu, dramarik ez dugu egingo. Asier eta Joseba, bezaldean. Irrikaz, 8, bai. Bai. zuek komodina ere lortuko bazen dute. Segurako abantaila kaso honetan, boazen beraz, denbora. Sukaldaritza programetan, Bai? barazkiekin maiz egiten dute. Egiten? Barazkiekin? Egiten dute maiz. Egiten dute maiz ere bai. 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 Eta Asierre dio, ni baretik enduko naiz. Josebaren trena abiatu da, ta? Ederto, mutilek, oso ondo. Bokaletan elkarlana beharko dugu seguruenik, Denbora! Zapatuko. Zapateko. Zapatak. Zapatak. Zaintzeko. Zaintzeko. Eta garbi. Eta garbi. Eta Garbiak. Garbi. Bai? Garbiak. Zutik. Ez? Aurretik bokal bat? Osteko. Ez da hoz? Usteko balio du. Bai, eta ez da sartu. Sobertu? Ondo. Ez da Baina sartu. irakurri dugu. Oso ondo irakurri dugu gainera, ez da sartu. Gogoan izan beraz. Galdera, zapata garbitxutezuz? Bai? Nik be bai. Bai. Zapataz dikinek? Parranda ostean, Ez normal, zapataz dikinek. Nik normalez, nik parranda ostean garbitza ditut, Bestela, Bueno, zer da. tira. Urrengo esaldia. Denbora! Azukrearekin. Ez? Esnearekin. Gozogintzan. Gozogintzan. Azukrearekin. Arrutxarekin. Ez? Esnearekin. Esnearekin eta arrautxarekin. Ez, esnearekin. Azukrearekin. Ez, esnearekin. Arrautxarekin. Arrautxarekin. Eta azukrearekin. Azukrearekin. Prestatzen da. Prestatzen da hori bai! Oso ondo. Berbak hor daude, baina ordena. Osa gehiago orden horretan. Oso ondo. Oso ondo. Vale. Aukera, hirugarren esaldi bat ere osatzeko, Puntu Zorpegi, asko eta mutile. komoina jokoan. Asier Joseba, denbora. Hasi ba? Arridurak. Ez da A. Erredurak. Erredurak. Zaintzeko. Ez. Sendatzeko. Sendatzeko. Eta zimurrak. Zimurrak. Zeintzu. Ez. Ez da ze. Zaintzeko. Zaintzeko. Balio duen. Balio duen. Gaia da. Gaia da hori bai! Vale. Ederto, bairu esaldi bihurri dugu, eta 80 puntu zuen markagailura, eta mutilek, sukaldaritza programetan barazkiekin egiten dute maiz, gozogintzan esnearekin, arrautzarekin eta azukrearekin prestatzen da, erredurak sendatzeko eta zimurrak zaintzeko balio duen gaia da. Zer da? Erantzun bat, guazen. Olioa. Olioa, ikus dezagun. Krema. Barazki krema. Orain bai. Orain denak enkajatzen duela. Tira, komodinik ez daukagu. Kremak. Puntuak bai, ordea. Sokatirara bidean, Maik eta Inoak, 230 puntu. Asierak eta Josebak, 200 puntu. Bi taldeek nahi egin dute hau. Arriskua maite Ari. dutelako. Komodin gabe egin nahi dutelako. Sareli gabe. Sokatira. Propio. Bai.
gero errexematu. Klasiko, mutilek zeuek hasi, 30 puntu azpitik, ez da ezer, iaia berdinduta dau. Erantzuten hasteko prest? Bai. Guazen denpora. Amerikako estatu batuetako zein estatutan dago Durango izeneko herri bat. Colorado. Osondo. Neskak denpora. Legendaren arabera, nork sartu zituen ontzi baten espezie bakoitzeko bina, animalia. Noek. Osondo. Mutilek denpora. Zein erakundek banatzen ditu gazteentzat azkue literatur sariak? Paso. Euskaltzaindiak, zein kolorerekin identifikatzen dira eski alpinoko estazioetako pista errazenak? Berde. Osondo. Neskak. Ondo Joseba, bai. Pista berdeak, hau ez da berdea, hau beltza da. Sokatira aldapa gogorrekoa baita, Maia Ainoa, eutxi puntuei, Guazen neskak denpora. Beatles taldearen zein kantu da historian bertsio gehien izan dituena? Imagine. Yesterday. Zer dira euren artean? Jose Mari eta Maialen Berasategi itzultzaileak. Anai Arrebak. Aita alabak. Nok zuzendu zuen Asier Altunarekin batera Brinkola telesaila. Paso. Telmo Esnalek. Nola du izena Bilbon dagoen irla artifizialak? Gabarra. Zorroz aurre. Zer esan nahi dute euskarazko GKE siglek? Gobernuz kanpoko erakundea. Osondo. Haze puntu sorta, 87 puntu, zehazki. Asier eta Josebaren markagailura joan direnak, komoin faltan, eusteko, zuzen erantzun, besterik ez dago. Mutilek denpora. Zein da Inigo Ibarra aktorearen izen artistikoa? Paso. Ander Lipuz. Nolako omen zen 80ko hamarkadako euskal roka? Erradikala. Osondo? Guazen neskak, denpora. Zinemaren arloko zein saritan lortu ditu 11 izendapen 5 txokume filmak? Goya. Osondo? Mutilek denpora. Zein herri banatu zen Donostiatik 1987an? Lasarte. Astigarraga, gaur osteguna bada zer da etzi damu? Igandea. Vale? No pentsau da, tarteka segundo pare bat hartzeak merezi duelako, zuzen erantzun, eta lanak, Maiek eta Ainoak orain 46 segundo aurretik, eta ez dago ezer erabakita, Gustagun. Guazen neskak, denpora. G7ko zein herrialdek ez ditu onartzen sexu berdinekoen arteko ezkontzak? Alemania. Japoniak, gorputzaren zein atali eragiten dio artrosiak. Zurrei. Artikulazioari, zein koloretako izarra du Belgradoko kirol talde ezagunak? Berdea. Gorria, zein hiriburutan dago Artin Museoa? Gasteizen. Osondo. Etxipen keinuak ikusi ditugu, etxipenik ez, ondo. Hori da Ainoa 54 puntu, beste aldera joan dira. Eta une honetan bai, nahiko iraulita daukagu, soka hori, Asier eta Josebaren ardura izango da puntua ustea. Mutilek denpora, nor izan zen Euskalgintzaren kontseiluko lehenengo lehendakaria? Pablo Bilbao. Xabier Mendiguren aurretik. Asiako zein hiriburutan dago hiri debekatua? Paso. Pekinen, Nafarroko Pirineotako ze ofizio zahar izendatu du ondare inmaterial UNESCOk? Artzaina. Almadiak, sokasko zei instrumentuk laguntzen ditu flamenko kantariak? Gitarrak. Bale? Guau, gitarrari esker. Ja flamenkoa dantzatzen ari ginenean. Geratu da demora. 10 puntuko aldea, besterik ez. Maia Ainoa, 6 segundo dituzue. Ea ba. Euskal denpora, Euskal Heziketarako zein egitasmok egin du liburu bat Jose Maria Usmendiri buruz? Paso. Ikasik, itxasoan. Hala! Eta asko ikasi dugu, gaurko sokatirari begira, komoinik etzen. Eta emozioa izan da batez ere, Maiek eta Ainoak 205 puntu, Asierak eta Josebak 225. Eska, kortxe, bona ze moduz. Sufrituta. Bai, ze lasterketa, Bai. Pena, baina... Horrelako, baina gertatzen da, horrelako lapsusak, ez da? Da gero entzun eta, ai. Hori zen, Bai. Hala ere, esan, kanpotik begiratuta oso horreza dago esati, Ze ondo zabiltzion, ze lehiak idonak. Maia Ainoa eta zuek ikusteko beste aukera bat mobiluzen! Hemen dituzue, finalean, Asier eta Joseba. Arridura puntu bat? Bueno. Postasuna baina. Hori da zuen puntua, bai, batez ere postasuna, izan da dira hori. Ze puntu sorta magoarekin iritsi gara gainera. 225 puntu baditugu, euro bilakatuta zuenak dira, automatikoki. Oso ondo. Hasi buruari eragiten, horrekin zer egingo dugun. Eta buruari gehiago eragiteko, zakuan diru gehiago. Gaur, jokoan,
€7.649 euro. Ala jaina. Ederto! Bada. Bueno, ekonomikoki, politikoki, sozialki, sekulako eragina izan zuen kolonialismoak, dauka kolonialismoak, ondo dakizuen moduen, bai ezta? Orain badago modako berba bat, danok ikasi behar duguna, praktikan jarri gainera, dekolonizazioa izango litzatekeena, hori ikasi behar dugulako, alor guztietan be bai, gu hala ere, kolonietan geratuko gara, zakoaren bilagoaz. Gaurko eremuak. Belgika, Italia, Portugal. 3 herrialde hoien mendeko kolonia izan diren 7 herrialde. Agertuko dira. Zuek, bakoitza, dagokien tokian. Kokatu beharko duzue. Gustoko gaia? Bueno, Seba? bai. Sortu mutilek. A ver, hizkuntza, frantzesa. Cabo Verde. Hori esango neuke, hori Portugal da, ezta? Bai. Portugal. Portugalen jarri dugu. Mozambike. Portugal. Bai? Portugal be bai. Portugalgo kolonia. Izan zen Mozambike. Maldivak. Maldiva dira Asiakoak, ez? Asiako. Maldiva Irlak. Pentsetan dut, ez dakit. Bai. Ez dakit non dauden egia esan. Hizkuntzatan, hitz egiten duten? Ez dakit. Baina Italia inurrun esan joan, pentsetan dut. Belgika, Holandarekin batera, ibili zirean hortik bueltaka, ez dakit. Ez que beredanak ez dugu jarriko Portugal, Nik Belgikari hartxan dutxete zera gehiago, Belgika. Italia, zuk zeri. Italiari? Belgika, venga, lehenengoa. Venga, jarriko gu Belgika. Ez dakit, Italiari bez, Zanzibar. Zanzibar, Mozambike, ondoan, Bai, Portugal? bai, baina ez dute Zanzibar Freddie Mercury. Zanzibarkoa, ez Freddie Mercury. Horrek ez da. Esango neuke, ez dakit. Dale. Bai, Portugal, ez zitu egon. Horrego Afrikan ibili ziren holandezak. Ez dakit, Belgikaren itxerikusi izan bazuten, bai. Mozambike, eta Zanzibar. Bai, Ego Afrikan, Ez daukatak, Ego ekialdean. Zanzibar. Joda. Zanzibar, Belgika, Italia edo Portugalen mende egon zen. Portugal. Portugal? Ez dakit. Portugal, aldatuko. Egon jotxe zuen, Italia. Belgikak egin beste kolonizatu zuen da? Portugal. Libia. Etiopia. Italia. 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 Tianjin. Ondo goli. Hoxe. Tianjin, ematen du Txina, inguruan, baina bat. Eta italiarrak ebili ziren handik, ez dut Tira. pentsetan. Italia esan duzu? Italia. Sí, ez dakit, Libia. Italia. Zemos? Bueno, Batzuk, bai, beste batzuk, ematen zalantza, bai. Baten, baino gehiagotan. bai. Ez daukagu argi, bai, bueno, ikusiko gu. Aha. Cabo Verde. Osea, ondo baina. Hori bai. Portugalen mende egon zela. Jarri dugu, bai? Zondo, 5 mendez egon ziren uarteak Portugalgo koroaren mende, 1462tik 1975 oraindik hizkuntza ofiziala portugesa da. Mozambike? Portugal? Bai? Oso ondo. 15. mendean hasita, Portugal, Mozambike osatze duten lurraldeko portu komertzialak sortzen hasi zen, 72an lortu zuen independentzia herrialdeak. Kasu honetan, Libia bada 20. mende hasierako Italiako kolonia?
1951 lortu zuen herrialdeak independentzia. Eremu handiena hartu zuen garaia, Italiak alegia, 1928 izan zen. Etiopia Italian jarri dugu, zuzena da? Sondo, 6 urtez izan zen Italiarren mende, demora tarte horretan Mussolini diktadoreak Afrikara milaka nekazari italiar bidaltzeko plana egin zuen. Trukakia daukagu. Trukakiarekin kontzepturen bat aldatzeko aukera. Joan entziko gu. Ez dakigu. Esaera zaharrari jarraituz, trukakia ez dugu erabiliko. Ara, Hori da. Trukakia, miluzeko trukakiari baino kasu gutxiago agur, esan? Zanzibar. Portugal. Lotura zuzena da? bai. 1489an iritsi zen Vasco de Gama, uarte dira, eta bi mendez Portugalen mende egon zen. Bi kontzeptu ditugu, Maldibak eta Tianjin, 7.359 euro, miluzeko zakuan. Tianjin, esate baterako. Ze lotura egin duzue, Italiarekin? Ez dugu loturarekin. Ez dugu ikusi loturarik. Zazerra entzun dugu, Txina, Italiarrak egizien handik. Ematen du zonalde hortan egon daitekeela, baina Baideari bez. esmatu bagu txiripaz. Bai. Tianjin, Italia? Sondo! 1900 berrogeita zazpira ustiapen komertzialerako baimena eman zion Txinak Italiari, horregatik Tianjin kolonia italiar bihurtu zen. Oin bai. Maldibekin ze ekuazio egin dugu? Este matematikako ekuazio be bai? Baten, bueno, gerta daiteke eremuren bat libre geratzea, baina ez dugunez jakin, ba, Hor jarri dugu. jarri dugu. Baina ideia asko gabe. Bueno, zeo zer herberei buruz bentzun dugu. Belgikan jarri dugu Maldibak. Zuzena da? Lotura? Herberen esku egon da, baina aurretik Portugalgo eremu izan zen. Ze ondo, mutile! Kontzeptu bakarrera, Sierra eta Joseba! Baina 225 euro irabazi ditugu, eta miluzeko platoa kolonizatu ere bai. Oso ondo, Zerako estaldi mutilek, Asier, Joseba, zer pinta